Zemuz jonda bidaia. Ba, earki, lo hartu eta kiston ondo jone. Bai? Bai. Zer da, hango mendia? Bai, are, ego berdugu. Ba, earki. Ba, bakizu ze bila honitun lehenguan. Zer? Laugarrengo maian kendo izkizun kromak. Bai? Bai, Ez antxe esan. askat. Bai? Bai, bai. Martin, guazen pixkatu deskantzatzen. Vale. Hemen iseri gaitez. Ze hostia, hoi juguete bada. Makilo bat arte eta proba oite edo. Venga. Preparatu zabe? Bai. Andoni? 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 Mira por dónde vas. Ven. Hau nire Pikachuren kroma bat. Duela 5 urte, inork ez dakiela ezer Andoniri buruz. Bere familia eta lagunak haren bila dabiltza oraindik. Andoaineko herriak ez du inoiz Andonia ahaztuko. Ohore Andoni.